Ongietorriak Larrotxeners gaurko 10. ikasgai honetara. Gaurkoan testua ikusiko dugu. Beti bezala konposizio berri bat egingo dugu, ipiniko diogu izenburua eta betiko ezaugarriak jarriko dizkiogu. Hemen, eskubiko botoian sakatuz, New Text aukeratuko dugu eta hemen idatziko dugu nahi dugun testua. Kasu honetan, Larrotxene bideo. Dagoeneko badakigu nola lerrokatu pantailan. Align eta vertikalki eta horizontalki zentratuko dugu. Hemen daukagu testuaren leihoa, nun letra mota aukeratu dezakegu eta beste hainbeste ezaugarriak. Adibidez, letren tamaina, lerroen arteko altuera, letren arteko distantzia, kasu honetan 0 utziko dugu, eta beste gauza asko. Hemen letren zabalera, letren altuera, eta hementxe baditugu beste aukera batzuk, negrita forzatzeko, kursiba forzatzeko, automatikoki dena maiuskuletan jartzeko, edo superscript, hau da kubo edo karratu simboloak adibidez jartzeko, edo subscript, beko zenbaki txikiak ipintzeko. Froga egingo dugu letra txikiekin idatziz. Testua dagoen geruzan sakatu ezkero eta aukera ezberdin hauetan sakatu ezkero ikusten duzue, daukagula automatikoki maiuskulas dena jartzeko edo minuskulen tamaina mantenduz letra maiuskulak jartzeko. Testuen ezaugarrien leihatila itxiko dugu eta goazen testu hau modifikatzera. Dakigunez, hemen aukeratu dezakegu effects eta presets erabakitzeko leihoa. Hemen text jarri ezkero bilatzailean agertzen zaizkigu dagoeneko egindako presets batzuk. Adibidez, text bounce efektu hau edo preset hau arrastratu ezkero ikusi lortzen dugu aurretik egindako animazio bat aplikatzea. Presets pilo bat daude erabiltzaileek egindakoak eta internetetik nahiko era errexean jaitsi daitezke. Legalki noski. Kenduko dugu, Ctrl Z emanez, aplikatu dugun efektua, eta goazen testua berak eskaintzen dizkigun aukerak. Hemen, Animate botoipean aukera pilo bat ditugu. Goazen opazidadea aukeratzera. Goazen balorea 0an jartzera, horrela guztiz gardena eginez. Eta hemen, Range Selector aukera honetan, ikusten dugu Offset aukera honetan, keyframe bat sartuko dugu hasieran eta bukaeran mugituko dugu 100%. Tatxan, lortu dugu testua erakusten duen animazio txiki bat. Hemen, Advance botoi honen barruan beste aukera asko baditugu. Adibidez, letraz letra egin beharrean, egin dugun animazioa, hitzez hitz egitea. Ikusten? Hementxe, animazio hori leuntzeko aukera daukagu. Smoothness. Square Tick Ramp Up era aldatzen badugu, eta lehenengo keyframean offseta -100 ipintzen badugu, partatzen gara words izan beharretatik karakter izatera, eta ikusi ze animazio txukuna gelditzen zaigun. Beste parametro asko daude animatu daitezkenak. Adibidez, hemen tracking jartzen duen lekuan, letren arteko espazioa aldatu dezakegu. Sartuko dugu keyframe bat lehenengo fotograman, eta ondituko dugu balorea bukaerako honetan. Horrela, letren arteko espazioa handitzen duen animazioa egin dugu. Ikusten duzuen nola animazioa edo mugimendua pixka bat eskubiruntz egiten ari duen, hori da justifikazioa ezkerraldean dagoelako.
zentratzen badugu, paragrafoan aukera honetan jarriz, eta orain zentratzen badugu alineazio lerrokatzeko tresna erabiliz, askoz mugimendu zentratuago eta simetrikoagoa izango dugu. Animazioa guztiz txukuntzeko, bukaerako keyframe honetan sar dezakegu easy in bat bukaerako mugimendu hori suabeagoa izateko. Animate boton horren barruan milaka aukera dituzue efektu ezberdinak lortzeko testuekin. Goazen sortu ditugun animazioak ezabatzera eta ja saioa bukatzeko beste trukotxo bat ikusiko dugu. Goazen dagoeneko ezagutzen dugun lumadun botoi horren gainean sakatzera. Dakigunez, honekin maskarak eta trazadoak sortu ditzazkegu. Horrelako forma bat egingo dugu. Eta hemen testuaren aukeren artean Path Options edo trazaduen aukerak irekiko ditugu. Aldamenean dagoen botoitxonetan sakatuz aukeratu dezakegu nahi dugun maskara. Kasu honetan bakarra daukagu. Aukeratzen dugunean testuak hartuko du trazadoaren forma. Eta hemen animagarriak diren aukera asko irekitzen zaizkigu. Besteak beste horrelako animazio bat egiteko aukera emanez. Hasierako eta bukaerako keyframeak sartuko ditugu eta gure testua maskararen edo trazadoaren ibilbidea jarraituko du. Maskararen forma nahi bezain beste konplikatu dezakegu. Horrelako kiribilak eta korapiloak sortuz. Testuak maskararekin markatu diogun ibilbidea jarraituko du beti. Horrelako animazioak konbinatu daitezke aurretik ikusi ditugun efektuekin. Trackingaren balorea aldatu dezakegu mugitzen den bitartean. Horretarako sartuko dugu hasieran keyframe bat eta bukaeran beste bat. Amaierako efektua ikusteko testuaren azken kokapena aldatuko dugu. Eta listo! Animazio bitxi honekin hurrengo saiora arte uzten zaituztegu. Mila esker hemen txegoteagatik eta laizter arte, Larrotxeners!